Euskadiko Partido Komunistatik eta bere gazteritik kanpaina bat aurkeztuko dugu Euskal Industriaren krisia maigaineratzeko. Euskal Industria krisian dago, Euskal Industria deslokalizatzen ari dira. Honen aurrean turistifikazioa eta ekonomiaren prekarizazioa sustatzen ari dira, lan baldintzen prekarizazioa sustatzen ari dira. Hori dela eta Euskadiko Partido Komunistak, Gazte Komunistak, honakoa salatzen dugu, langileok eta batik bat gazteok ekonomiaren prekarizazioa jasaten dugulako. Hori dela eta berri industrializazioa proposatzen dugu, honi konponbidea jartzeko.